Egun ergiz, kalteak aztertu eta aldena konpondu dute Elantxoben. Urak harrizko bankuak bere lekutik atera ditu, ontziak lekuz kanpo utzi eta pantalanaren zati bat hondatu du. Baina sustorik handiena Elantxobeko arraun taldeak eraman du. Portuko kiroldegi honetan olatuak barruraino sartu eta kalte ugari utzi ditu. Hauxe da, olatuak atea txikitu zuen unea. Botabane dana, ate guztize botabane arrauntaldekue, hori burdin asku dana, erreforzue bai, eta ja behin apurtute olatu traineruk eta airinerun bazene. Batelak, traineruak, arrauntaldeak gauza ugari galdu ditu ezbeharrean. Inok ez du batzen ardurarik, beti pagabiguze geuke kalte guztizek, ati mingo dabe bai, baina barruko arazo guztize, material guztiz hori konpondutie. Eta Ondarruan gaur goizean itsasoak itxura hobea izan du, kalteak ez dira inbestekoak izan. 3 txalupa ondoratu dira, hori bai, azken urteetan bizilagunek ikusi dituzten olatu handienak izan ziren atzokoak. 30 urte ino detxosun desegulera gerta Ondarrun portu neondan boimintu. Hori ez gain Bizkaiko beste zenbait herritan ere kalteak izan dira Lekeition eta Mundakan esate baterako.